Jarraituko dugu estadistikarekin, beste pauso bat emango dugu, azalduz maitasunak sardiren. Nik usteet hitza beak esaten digula bere esanaia, baino aztertuko ditugu. Azterketa estadistiko batian, maiztasun absolutoa da dato bakoitzak errepikatzen den kopurua. Datu bat laginean ageri den aldi kopurua. Zenbat aldiz errepikatzen zaigun datu bat. Honi deitzen zaio edo adierazten da F azpi letrarekin. Maiztasun erlatiboa da maiztasun absolutoa, hau da, orain ikusi duguna, zati datu kopuru osoa. Aipatzen dizuet datu kopuruari beti N letraz izendatuko dugula. Maiztasun absoluto metatua eta maiztasun erlatibo metatua definizioak hemen dauzkau, baina definizio horiek ez digute gauza handirik esango, zeta kontestualizatzen ez baditugu, ez ditugu aukera izango ondo asaltzeko. Beraz, ikusiko dugu adibide bat, eta hemen argi eta garbi ikusiko duzue zer dan maiztasun absoluto metatua eta maiztasun erlatibo metatua. Hori bai, metatuak ikusten duzuen bezala, beti agertzen dira letra larriz. Eta maiztasun absolutoa eta maiztasun erlatiboa, normalak esan genezake, letra txikiz. Guzti jau gauzatzeko adibidetxo bat ikusiko dugu. Aurren talde baten altuerak, zentimetrotan, hauek dira. Dauzkau nunbait bat, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 aur, eta galdetzen diegu edo neurtzen ditugu. Eta emaitzak hemen ditugu. Idazten joan geha, eta hemen ditugu emaitzak. Osatuko dugu horrelako taula bat. Askotan egiten da, nola bait ordenatzeko jasotako dato guztiak. Estadistikan asko erabiltzen dira taulak. Ezkerreko zutabean altuera jarriko dugu, hau da aldagai estadistikoa, baino ez ditugu altuera guztia jarriko. Kasu honetan ez dira, egia esan datu asko, baino kasu honetan ere sailkatu ingo dugu. Ikusten dugu altuera txikiena 126 zentimetrokoa dela, beraz, sailkatuko dugu 5 zentimetroko tarteetan eta ez 126 zentimetrotik hasita baizik eta 125 zentimetrotik. Ikusten duzue, hemen. 125-etik 130-ea, 130-etik 135-ea, 135-etik 140-ea eta 140-etik 145-ea. Kontutan hartu, daudela jarrita tarte itxiak eta tarte irekiak, hau da, 125, 130 honek nahi du esan, 125 badagoela tarte hontan, tarte itxia baita, baino 130 ez dagoela. 130 ez da hemen egongo, baizik eta hurrengoan. Bai? Bueno, gauzak ezabatzen jungo naiz, gehiegi ez komplikatzeko. Az gaitezen ba, 125-etik 130. Zenbat datu dauzkau, 128, bat, 2, 3, eta 4. Beraz, maiztasun absolutoa da 4. 4 persona dauzkau neurtzen dituztenak 125 eta 130 artean. Segi dezagun bigarren zutabean. 130-etik 135. Hemen daukau bat, 2 eta 3. 125, 140-etik, 125, 140-etik, bat, 2, 3, 4,
bost, 6, 7 eta 8. Beraz, maiztasun absolutua, zenbat aldiz errepikatzen den, 8. Eta bukatzeko 140-tik 145-era besteak izango dira, 1, 2, 3, 4 eta 5. Beraz, maiztasun absolutuak kalkulatu ditugu. Maiztasun relatiboak, guazen 3. zutabe ontara. Maiztasun relatiboa honi dagokiona izango litzateke H bat, izango litzateke F bat zati N, beraz F bat da 4 zati N populazioa 20, eta hau izango litzateke 0,2. Hemen asaltzen den bezala 0,2. Hurrengo kasuan, maiztasun relatiboa izango litzateke maiztasun absolutua 3 zati 20, 0,15. Hurrengo kasuan 8 zati 20, 0,4, eta eskenengo kasuan 5 zati 20, 0,25. Ikus ditzagun orain maiztasun metatuak. Letra larriz adierazten diren horiek. F bat, F handia bat eta F txikia bat, lehenbiziko kasuan berdina izango litzateke. 4, F handia bi, hemen jartzen duguna, izango litzateke 4 gehi 3, 7. Eta zer nahi du esan, 7 honek? Badaudela 7 pertsona neurtzen dutela 125 zentimetrotik 125 zentimetrora. Hau da, metatu iten dira, bildu iten dira. 4 honek, hemen daukazuena, nahi du esan daudela 4 pertsona 125-etik 130-marrea. Eta 125-etik 130-amabostea daudela 7. Hurrengoa izango litzateke 7 gehi 8. 15. Honek zer nahi du esan, 15 pertsona daudela, neurtzen dutela, ez 125-etik 140-era, baizik eta 125-etik 140-era. Eta bukatzeko, azkenengo lerroa izango litzateke, 15 gehi 5, 20. Beti, maiztasun absolutoaren metatuaren azken lerroa izango da beti populazioa. Nahi dut esan hau beti izango dela N. Eta gauza bera maiztasun relatiboarekin. H handia I, lehenbizikoa da 0,2, hurrengoa izango da 0,2 gehi 0,15, hau da 0,25, hurrengoa 0,25 gehi 0,4, 0,75, eta azkenengo lerroan 0,75 gehi 0,25. Eta hemen beti emaitza azkenengo lerroan eta maiztasun relatibo metatuari dagokion zutabean izango da bat.